Mundu zabaleko prentsak titularretara eramandu dagoeneko Bergoglio style, Bergoglio estiloa, eta Vatikanoak berak berehala egin du bat ideia horrekin, hitz batean definituz. Semplice, simplea, xumea. Frantziskok lehenengo minututik nabarmendu duen egikera, Loidiako balkoira atera orduko, zuri hutsez, Erbinu de Larruzko lepoko gorririk gabe. Lombardi bozeramaleak jakinerazi duenez, urbi etorbi bedeinkazioa eman eta gero, Aita Santua autobusez joan zen kardinalekin afaltzera. Hitz gutxi batzuk esan omen zizkien. Che Dio vi perdoni per quello che avete fatto. Barka diezazuela jainkoak egin duzuena, esan omen zien hautatu duten kardinalei. Ratzinger Aita Santuarekin ere mintzatu omen da telefonoz, eta egun batzu barru joango omen da Castel Gandolfora polikiago hitz egiteko. Bere estiloa apalari eutsi dio gaurko agendari ekiteko ere, eta ez du kotxe ofiziala erabili nahi izan Done Maria Nagusiaren basilikara abiatzeko. Han, lore eskaintza bat egin du, otoitz ere bai. Itzuleran, beste apaltasun keinu bat. Konklabearen aurreko egunetan egon den pentsioan gelditu omen da kontua ordaintzeko. Arratsaldean kapera Sistinora itzuli da, baina oraingoan bere Aita Santutzako lehenengo meza esateko, kardinal guztiekin batera. Sermoian, italieraz, paperi gabe eta oso ahots apal itzalian, Frantziskok mundukoikeriaren kontra egin du prediku. Siamo mondani. Mundukoi bagara? Siamo vescovi, preti, tutti cardinali, pape, tutte. Kardinal Aita Santu edozer izan gitezke. Ma non discepoli del Signore. Baina jainkoaren disipulu ez. Bergoglio Aita Santuak minutu batzu baino ez ditu behar izan nolabaiteko iraultza estetikoa saltzeko. Dezente gehiago beharko dugu gobernaria ezagutzeko. Lehenengo argia estatu idazkari berriaren izendapenak emango digu. Batilix eskandaluari eta Vatikanoko bankuaren erreformari aurre egin beharko dien gizonaren hautaketak.